Bueno, nik dakitenak, akorduen deko zen asko, baina, akordo bezala. Aite Zabala, ama Ugarte, Uriona, bigarrena, da Amarika, ama. Gero, nik jaio nintzen Mendatan, dago eta lagoen, Februaron 11an, Mendatan. Gero Mendatako esan, da ama Lemoakoa. Baina, gero, ni gaztien itzela, pasau zen Amaritoko jako etxe bat Lemoan. Da, orduen gero, pasau ginen Lemoara bizitzen. Lemoan, Kampo Santotik gora igon, Peña Lemoara antzera, da, ara, kursero batetik dau, da gero, korte de repartera, ematen dau. Baina nik gaztetxo hori zen ondino, eta eskolara azteko bezan, da, eta osabak geratu nintzen, aiten arrebiaz, geratu nintzen ni Albizen. Mendata, Albiz. Mendatako barrizo bata, errotie, etxe polite, da, han egon nintzen, gero 10 urte arte edo. 10 urte arte edo nintzen han. Gero pasau nintzen Lemoara, da Lemoan hasi nintzen, da urtebete terdi edo lantzain naben Lemoan. Justo-justoen hasi nintzen gerriaz izan. Urtebete terdi edo urtebi erongo nekuen Lemoan, da hor zailik paso zen. Gero maizu behar duken Naparroa. Bakazinio joan zen, da esan etorreia. Hara baik izan ze pasoko zen. Gero, hasi zen gerria. Bakazinio pasau, eta esan etortuko zen, eta gerria hasi zen. Da Naizarrena, Manuel, da, hasi zen ondino, ezekilen asko, esan jaken asko ondino. Baina Carmen Gojaiek, txorrutzan. Da gero, domekan errepetezio esan nien, joan ziren handik gure etxetik bajatze ginen zorrotzara, da joan zan errepetezioen zorrotzako jaizetara. Handik etor zan kuadrillaz edo zeu reiben, da urrunko gunien zauzten Martin, odino fumetako eta esan etxien holan ibiltzen ezera, baina da, tabako ekarteko, pakete bi tabako ekarteko, joan itzen etxera, Bilbotik bieltien jaz, da tabako ezuen, da ja ezoan egon etxien. Ate ja, joan zan ja, ubideara lehenengo frenti hon zan lekura. Beito, ahmetik joan ziren, ordu itxe izango zan, ez da, agostue, setiembre edo, zer izango zan, ahmetik, Bilbotik, kaballerize, baina zerago kaballerize, joan zen, danak fila idian, danak, ahmetik Bitoritzen arte, Lemoatik pasau ziren, ni Lemoan egon itzen, odino, da pasau ziren kaballerize. Eurize, hausten da, horre kapote gomazko kapotiek eta prakak da kapotiek gomazkoek izan joanien, da pena emote ban arek holan oineze joatiek ez erte. Pamentu, hori ze, jente asko doila zeltzeko, baina kamioirik ezan egon. Ez bezagon, da bata eskopetiaz, bestia beste gozo bategas, da bestia fusile, da dana egon zen nagaz.